Nafarroako Unibertsitatearen museoak Menonitas de Nueva Durango Miguel Bergasa argazkilariaren erakusketa bildu du. Martxoaren 24 arte izango da ikusgai eta Paraguaiko eskualdeko sekta horren herriska bateko biztanleen bizimodua erretratatzen du. Menonitak batez ere Ameriketan kokatzen diren gizarte esparru itxiak dira. Jatorri erlijiosoa izanik, garapen eta biztanleria nukleo handietatik urrun kokatzen dituzten euren aldeak. Menoniten herriskak bata besteekiko ere urruti kokatzen dira eta bizimodu zorrotz, monotono eta errepikakorra daramate lanari eta erlijioari atxikitakoa. 16. mendeko ohiturak eta bizimodua mantentzen dituzte eta zenbait herrisketan elektrizitatearen tankerako garapen urratsak eman badira ere, hauek eragin dute menonita atzerakoienek aldea berriak sortzea beste kokaleku ezkutatuagoetan. Jada galtzear den Deutsch alemanaren dialektoan mintzatzen dira eta estetikoki alemanak dira. Erlijio kristau atzerakoia oinarri, familia eredu tradizionalari hertsiak dira menonitak, seme alaba ugariko familiak osatuz eta gizonek soilik dute mundura ateratzeko baimena. Latinoamerikan nagusi diren arren, soilik gizonek hitz egiten dute gaztelera aurretik aipatutako emakumeen bazterketarengatik. Garapenik ezean, osasun sistema prekarioa dute eta horrek hilkortasun tasa altua ekartzen du batez ere haurrengan. Argazki erakusketan aurkeztutako menonitak Brasilgo mugatik 100 kilometrora kokatzen dira Paraguaiko Nueva Durangon. 2500 pertsona inguruk osatzen dute sekta. Bergasa argazkilariak lehenengoz bisitatu zituenean edozein garapen mota arbuiatzen zuten. Egurrezko etxeetan bizi dira eta guztiak berdin janzten dira, gizonak peto bakeroekin eta emakumeak loredun soineko eta pamelekin. Argazkilari iruindarraren irudietan denboran izoztutako komunitatea antzematen da. 5 mendez aldaketarik jasangabe bere ohiturak mantendu dituen herria. Bergasak bigarren bidaia egin zuenean elektrizitatearen erabilera ahalbidetu zuten menonitek eta horrek taldearen zati hande batek alde egitea eragin zuen, hertsiki jarraitu nahi baitzuten. 2017an egindako azken bisitan, Miguel Bergasak etxe barruko bizimodua erretratatzea lortu zuen. Erakusketak, denboran eta mendeetan zehar, bidai bat planteatzen du menoniten ohiturak, paisaiak eta bizimodua islatuz. Irudi atemporalak dira, denboran atzerakoia den gizartea eta bizimoduak islatzen dituena.